Kasu honetan, Hetero da bere azken eleberria, bere azken liburua, 8 ipuin ondu ditu, osatu ditu, eta idazlea gurekin dugu. Biba, Uxue Alberdi! Apa, Uxue! Arratxaldeon! Amarreko egingo dugu, txak eta txak. Hemen txe, eseri lasai. Ongi etorri! Eskerrik asko. Hetero, aspaldiko, Uxue? Bai, horixe. Azkena kilker bat belarrian egin etorri zinen. Iaz. Iaz etorri zinen hori da. Pentsa, iaz eta orain berriz hemen. Oso ongi, Uxue, produktibo zabiltza, Bueno, nire nada, zuek ere, bai. Bai, horixe, bai, horixe. Egunero egiten dugulan. Bai, horixe. Bai, segia da, zure ibilbideari begiraritu gara, eta literaturari dagokionez, urtero argitalpenen bat edo badaukazu, burua beti martxan daukazula. Bat ezpada bestea? Nire lan nagusia da, egunero jaikitzen naiz literaturan lan egitera duela dozena bat urtetik. Eta argitalpenak noiz etorriko diren aurre ikustea ez da erraza izaten. Batzuetan segida xamarrean pilatzen dira, beste batzuetan ez. Eta gero argitalpen horien artean ere badira batzuk esango dugu proiektu nagusiak edo direnak edo denbora eta lan handiago eskatzen dutenak. Eta gero beste batzuk ez dakit enkargu txikiak izan daitezkenak edo akzidentalki sortzen diren beste proiektu batzuk. Eta Hetero da nire azken 3 urtetako eguneroko lanaren emaitza. Bueno, iaz urtea amaieran argitaratu zenuen Hetero liburua, gaur horri buruz hitz egitera zatoz, izenburutik hasiko gara. Hetero, zer dago izenburu horren atzean? Hasteko esan behar da, ez dela heteroraguari buruzko liburu bat, are gutxiago saiakera bat. Titulua etorri zen nahiko amaieran. Ipuiak sortzen joan naiz, 3 urtean, barruak eskatu ala, bakoitzari bere denbora ematen, eta Hetero baino lehen 3 izenburu posible izan ditu liburuak, bai. Eta horiek jakin ditzakegu Uxue edo ez? Bai. Bueno, askotan gertatzen da ipuin bildumetan, ipuietakoren baten titulua ematen zaiola bilduma osoari, eta alaxi izan zen hasieran uste dut lehenengo titulu posiblea Landare ekazteko behar dutena izan zela. Landare ekazteko behar dutena. Aurreneko ipuiaren titulua, momentu batean gizakiaren adin guztiak, eta beste momentu batean ukitzen gaituen ura. Eta noiz erabaki zenuen 3 horiek ez eta beste hau bai? Bai. Nik uste 3etako batek ere ez ninduela erabat konbentzitzen, iruditzen zizkidan ederrak, akaso ederregiak, poetikoak, oso politak, baina ez zutela biltzen liburuaren energia edo. Eta orduan, hor neuzkan, behin-behineko, baina nituen ontzat jotzen. Eta halako batean, kasualitatez sortu zen Hetero titulua, 3. aldiz hartu nintzelako editoreari barka eske moduko bat esaten niola ipui bat entregatzerakoan ze banaka editatu ditugu ipui horiek. Eta orduan, 3. aldiz esan nion Leire Lopezi, hau ere oso heteroa gelditu zait. Eta orduan, alderantzira begiratu nion egindako lanari eta pentsatu nuen, akaso hau ari zait esaten liburuan niri. Hau da, hor islatu ditudan hainbat korapilok badaukatela zerikusia hetero arauarekin. Eta orduan hasi nintzen argi horren pean begiratzen ipuiei eta konturatu nintzen baietz pertsonaia horietako askok modu diferentean bazeukatela korapiloren bat hetero arauarekin. Hetero araua ulertuta oso modu zabalean, ze askotan pentsatzen dugu bakarrik desiran, bakarrik bikote harremanetan, eta nik uste hetero araua dela sistema politiko bat, sistema ekonomiko bat, berdin zait simulakoro bat, teatro bat, sistema ekonomiko bat, sistema imaginaziozko bat, dena zeharkatzen duen. Eta orduan, liburuan badira lan harremanak, badira familia harremanak, badira bikote harremanak, badira lagun harremanak, baina dira lan harreman heteroak, dira bikote harreman heteroak, dira desirazko harreman heteroak, familia harreman heteroak. Eta iruditzen polita zela, momentu batean izendatzea hain zuzen ere norma. Ze normalean izendatzen dena da normatik kanpo dagoena, hau da, izango balira harreman ez heteroak 8 ipuietakoak, seguraski titular guztietan egongo litzake. Eta kasu honetan, jarri izan ez pagenu azalean, pentsatzen dut esango litzatekela harremanei buruzko liburu bat dela, botereari buruzkoa, zahartzaroari buruzkoa, guraso eta seme-alaben arteko harremanei buruzkoa, eta hori dana da, baina hain zuzen ere
prisma horretatik edo begiratuta. Bueno, azken finean izan daiteke orduan izenburua alako betaurreko batzuk, ez da, liburua irakurtzeko, hori eskaintzen duzu liburua ireki aurretik. Hori zen asmoa eta hori zen arriskua, eta kontziente nintzen hasieratik, ez? Ikusten nuen, esan izan dut, behin baino gehiagotan nahiko tituluen potratzailea dela, paretaren kontra jartzen duela irakurlea, eta horrek banekien eragingo zuela batetik arreta, eta bestetik eragingo zuela aldi berean agian irakurle zenbait aurkituko ez duten zerbaiten bila joatea liburura. Eta beste alde batetik, arriskoa ikusten nion liburua tematizatzekoa. Eta asko hitz egin behar izatekoa, heteroarauari buruz, nien naizenean aditu bat horretan, eta ez naizenean beste asko baino heteroagoa ere, nahi baino gehiago bai. Baina, arrisko hori ikusita ere, uste nuen interesgarria zela eta galtzeko baino gehiago zegoela irabazteko, hain zuzen, arreta zorrozte horretan, ez? Nolabait, irakurleari gonbidapena egite horretan, naturalizatuta dauzkagun harreman hauek prisma honetatik begiratu ezkero nola ikusten ditugu. Bestela ez genuke heteroaraurik ikusiko. Ikusiko genuke, berdintzait, idazle baten eta editore baten arteko lan harreman bat, ikusiko genuke aita baten eta bere bi seme-alaben arteko igerik eta lasterketa bat, ikusiko genuke, ez dakit, ez, aspaldiko harreman batek izandako eragina pertsonaia batean, Kubako bidaia brigadista bat. Bai, aita kultural, aita politikoekin izan dako harreman hoiek, baina ez genituzke seguraski heteroarauarekin lotuko. Eta nik uste dut pertsonaia hoiek oso eraikita daudela, gizon izateko, emakume izateko, garai konkretu batzuetan, ze hori ere eraikuntza horiek aldatzen joaten dira, eta niri asko interesatzen zitzaidan pertsonalki baita ere nik neuk kritikatzen dudan sisteman neure parteari begiratzea. Hau da, askotan aipatu izan dugu feminista modura, patriarkatuaren kritika egin izan dugu, baina nik nire buruari galdetzen diot, eta nik feminista hetero modura nola eusten diot kritikatzen dudan sistemari, zer ateratzen dut hortik, zeintzuk dira nire deserosotasunak, baina zeintzuk dira nire privilegioaren formak, zergatik ez dut jokoa uzten kritikatzen baldin badut, ez? Hori pertsonalki, baina iruditzen zaidalako zerbait kolektiboa dela eta interesgarri izan daitekela horri begiratzea, ez? Askotan, edozein sistema kritikatu nahi dugunean iruditzen zait errexena dela nolabait oztopoak kanpoan bakarrik ikustea, ez? Eta edozein iraultzatxo edo aldaketa proposatzen dugunean aurreko markoa, ez? Lehendik zegoen marko hori kritikatzen dugu, baina aldi berean marko horretan egin gara eta marko horrek egin gaitu eta marko horretan dauzkagu gure afektuak eta loturak eta horren parte gara, ez? Eta orduan asko interesatzen zitzaidan begiratzea pertsonaia hauen bitartez zeintzuk diren haietako bakoitzaren baitako indar apurtzaile eta kontserbadoreak, ez? Gure baitan daudenak. Uste dut, bi aditzetara ekarri beharko bagenu liburua, eta ezinezkoa da, baina ez bakarrik liburua. Esango nuke nire psikologian, edo nire eraikuntza emozionalean dagoen zerbait dela, ze modu diferente askotara, baina behin baino gehiagotan ateratzen da, ez berdintzait kontrako estarritiken, edo Janis Joplinen, edo aztertuko bagenu seguraski hasieratik. Esango nuke aditzoiek izango liratekela hautsi eta eutsi. Nola aldi berean lotzen nautela sentitzen dudan indar batzuekin hautsi nahi, baina aldi berean maitasun bat ere badagoen lotura horietan eta haiei eutsi nahi, ez? Deno gabiltza hor funambulista geixa oreka horren bila ez da usue? Nik uste, baietz, batzuek modu batzutara, beste batzuk beste batzutara, uste dut denok ere gainera garai diferentetan, ez? Batzuetan agian gehiago sentitzen ditugu trabak, beste batzuetan agian erosoago gaude, eta ez dugu gure burua ulertzen, ez dakit ez, beste batzuetan ez zergatik egon izain erreta, hemen ondo baldin banago, hasi berdintzait familian, bikotean, ez? Nik askotan egiten dute proban ere buruarekin eta ingurukoekin, ez? Eta begiratzen duzu, ez dakit, adibidez bikote harreman batean edo lagunekin, ez? Momentu on batean eta prisma honetik begiratzen diozunean dena suabea da eta dena ikusten duzu argi batenpean eta aldiz, ez dakit, haserraldi baten ostean edo korapiloaren erdian zaudenean beste era baten ikusten duzu, ez? Eta, hori da azkenean
literaturarako materiala, giza kondizioa, gure bagajea, gure zauriak, gure irrikak, dakiguna eta ez dakiguna, ikusteko gai garena eta ikusteko gai ez garena, bizitakoa eta fantasia, imaginazioa, eta hori dena sartzen da poltsan, eta norberak ere ez daki sarritan zer topatuko duen, ez? Xue, garbi dago bideo honetan den hori tokatzen zaigula zer deseraiki eta zer eraiki, ez? Eta seguraski denondako bidea ez da berdina izango eta denondako klabe berberek ez dute balioko, pentsatzen duzu liburu hau irakurtzeak balio dezakela norberak bide horretan zerbait antzemateko edo lagungarri izan daitekela horretarako? Ez dakit, irakurlearen begiradaren arabera, ez? Uste dut, foku askotan jartzen da idazlearengan, idazleak zer nahi zuen, zer lortu nahi zuen ipuiekin edo bere edozein proposamenekin, baina uste dut foku hori irakurlearen ere itzul daitekela eta galdetu diezaiokagula gure buruari zeren bilagoa zen. Eta niri asko interesatzen zait, hain zuzen horregatik gustatzen zait literatura hainbeste, nolabait funtzio hori literaturarena jakintza oblikuo edo zeiar bat ematen digulako, ez? Liburu literario batera goazenean, ez goaz saiakera batera goazenean bezala, edo ikastaro batera puntatzen garenean, ez? Zerbait konkretu ikasi nahi dugulako. Ez dakigu zehazki ze aurkituko dugun, badakigu ikusiko ditugula hor, gizakien antza duten pertsonaia batzuk, ondo batzuen kontra, mugimendu batzuk, sentimendu batzuk, ekintza batzuk, paisaia batzuk, simbolo batzuk, zerbait eragingo digutenak, baina zerbait hori normalean izaten da realitatearen anabasaren antzekoa. Ez da izaten zerbait, behintzat niri gustatzen zaidan edo nik miresten dudan literaturan, ez da izaten idazleak idatzi du, sortu du artefaktu bat, irakurleak uler dezan hain justu berak irakurleak ulertzea nahi zuena. Niri gustatzen zaidan literaturan idazleak bere anabasa jartzen du irakurlearen anabasaren ispilu modura. Eta orduan, horre egon daiteke dialogo bat, eta nik uste dut gauza asko ikas daitezkela, baina ez direla nolabait esan lezio argi eta garbiak edo enmarkatuak edo. Liburua aurkeztu duzu, ez da han eta hemen, aurkezpen batzuk egin dituzu dagoeneko. Zer da, ze feedback jaso duzu irakurle talde hoien aldetik edo herri hoien aldetik, irakurle hoien guztien aldetik? Denetarik, egia esan irakurle taldeetan oraintxe hasi naiz, aurretik gehiago izan dira aurkezpenak eta aurkezpenetan feedback hori ez da hainbestekoa izaten, jendeak normalean irakurri gabe duelako oraindik, eta bestela oraintxu izan naiz Anizen, Baztanen, Laister bihar, Bidani Goiatzen, Atxabaltan, datorren astean, badauzkat batzuk, eta denetik. Nik uste dut badaudela irakurle batzuk konektatzen dutenak eta beste batzuk konektatzen ez dutenak. Ez adibidez goratzen ez Donostiako irakurle talde batean 70 bat urte izango zituen gizon batek esaten zuela ez zuela ulertzen zerri buruzkoak ziren ipuiak, ez eta esaten nion hori ere normala da. Esan nahi dut askotan topo egiten dugu gure bizipenekin edo gure munduari begiratzeko gure moduarekin zerikusirik ez daukaten fikzioekin. Eta esaten niona zen, nik uste garrantzitsua dela, kasu horretan ere, haien funtzioa aitortzea, esan nahi dudana da. Gauza bat dela esatea, niri ez dit ezer esaten, eta beste gauza bat da esatea ez du ezer esaten, ez? Ze askotan, irakurri ditugu guri erabat arrotzak zaizkigun fikzioak, baina ontzat jo ditugu bakar-bakarrik giza kondizioaren esperientziaren parte bat direlako. Orduan uste dut, idazle bakoitzak, edo berdintzait artista bakoitzak, bertsolari bakoitzak ezakartzen du parte txiki-txiki bat. Bera den filtro horretatik, munduari begiratzeko daukan modutik, ahaletik eta ezinetik, ze uste dut, beste kontu interesgarri bat dela, uste dut askotan irakurleak pentsatzen duela, idazle batek eskura dauzkala nahi dituen fikzio guztiak, eta egiten duela aukeratu. Esaten duela ez, kontatu daitezken milioika historioetatik, orain hau kontatuko du. Hori galdetu behar nizun, 8 ipuin dira, ez dakit, gehiago bazeuden aukeran eta 8 horiek aukeratu dituzu, edo idatzi dituzu 8 eta 8 sartu dira? 8 idatzi ditut eta 8 sartu dira, irakurri ditut 500, edo gehiago, ez dakit, mordo bat. Eta uste dudana da, idazle batek, eta artista batek edozein alorretan, askotan, batetik egiten duela ahal duena,
ez nahi duena. Eta bestetik, momentu horretan idazti duzun liburua dela, momentu horretan idatzen ezakeen bakarra. Guri uste dute, ani Arnori irakurri niola, eta badaude istorio batzuk gainetik kendu arte pakean uzten ez zaituztenak, edo sentitzen duzunak nik hau daukat kontatzeko. Eta topatu behar diozu modua, zu eroso xamar egongo zaren modu bat, edo ahotsarekin asmatu egin behar duzu, pakeak egin behar dituzu, topatu behar duzu kontatzeko egitura, eta ni irakurketen eta berri irakurketen bitartez, aritu naiz kontamolde horien bila, ez? Nolabait, giltza batzuen bila, barruan atejokan euskan historio horientzako. Eta behin gainetik kendu dituzunean edo idatzi dituzunean, lortu duzu oie gainetik kentzea? Oiek zama hori kentzea lortu duzu? Bai, bizitzan gertatzen dena da, zama batzuk kentzen dituzu eta beste batzuk etortzen zaizkizu. Eta, bueno, nik uste aurrekoan lagun bati esaten nion, bizitza da min eta guzti. Eta adibide modura jartzen dut ez joan zen udaran itsasoan igeri egiten dut eta karabela Portugaldar roietako batek heldu zidan eta izugarrizko sustoa hartu nuen, ez? Baina itsasoa da marmoka eta guzti. Eta uste dut, azken batean, zauririk espaldin bagenu ezin egonik ez genukela idatziko, ze idazten dugu bila aritzeko, ni behintzat idazten dut, badakit historio horietan badagoela zerbait niretzat importantea dena, baina ez dut erabat ulertzen zer den. Eta orduan, niretzat idaztea bada eskua sartzea, oraindik amasatzea, erabat ulertzen ez dudan masa hori ez. Eta horretan aritzen naiz. Eta, bueno, jartzen dugu, nik dena jarri dut, ipui hauetan, hau da, jartzen dugu aragia parrilan, esan edo jartzen duzu zure mina, zure kutretasuna, zure edernaia, zure ambizioa, zure ezina, zure jakintza, apurra eta ez jakintasun ikaragarria dena jartzen duzu hor, eta ondoren datorre irakurlearen txanda. Eta irakurlearen begi horiek normalean dira, bueno, sortez irakurle desente dauzkat, eta ordan milaka ispilu diferente, baina irakurketa irakurlearena da. Hau da, idazleak hor ezer gutxi dauka esateko, eta nik uste dut idazleak egiten duena dela bizitzen segi. Eta bizitzak emango izkigu galdera berriak, poz berriak, min berriak, irrika berriak, bidea emango digu, ez? Bueno, galdera berriak, liburu berriak ere, bai, orduan, Uxue. Bukaeran galdetuko izugu, baina pentsatzen dute dagoeneko zure burua martxan ibiliko dela. Bai, beti martxan. Beti martxan. Eta, Uxue, esan dezakegu 8 ipuin dira, ipuin bakoitzak bere personalitatea baduela idaz moldeari dagokionez? Bai, saiatu naiz behintzat. Saiatu naiz. Lehen esan bezala hori, asko irakurri dut, eta batez ere asko berri irakurri dut, nik, ikaragarri miresten ditudan ipuingileen gana jo dut berriro. Berri irakurketa horretan, beraien lanak, esan dezagun estudiatzeko, ez? Pixka bat, nola egiten duten, nola lortzen duten, nola lebiltzen duten hizkuntza, sintaxia, nola dosifikatzen duten informazioa. Eta hori baino, esango nuke, hori baino lehen edo hori baino importanteagoa dena, zer jartzen duten parrilan. Hau da, saiatu nahiz ulertzen, zergatik gustatzen zaizkidan idazleak. Eta batez ere 5 aipatuko nituzke, itsasargi nagusiak izan direnak, Truman Capote, Raymond Carver, Alice Munro, Lorrie Moore eta Lucia Berlin. Bueno, asko gustatzen zaizkidan 5 autore, haien lanak lehendik irakurrita neuzkan, baina kasu honetan luparekin aritu naiz, ez dakit, inspirazio bila den edo giltza bila, ez? Nondik sartu historio batera eta saiatu naiz ahalik eta gehien ikasten. Adibidez, lehen pertsona edo 3. pertsonarekin jolas egitea, ez da gauza bera, ez da batean edo bestean kontatu, elkarrizketa gehiago edo gutxiago sartzea, ez da? Elkarrizketa asko dauden ipuinak badira. Bai, eta bueno, lehen pertsona, 3. baina lehen pertsona guztiak ere diferenteak dira. 3. pertsona guztiak diferenteak dira, eta ohartzea, ez, nolako 3. pertsona darabilen momentu baten Carverrek, edo nolakoa den ikuspuntua, nola erabiltzen duen hizkuntza,
ipuiak modu diferentetara sailkatu daitezke hartzen dugun irizpidearen arabera. Hartuko bagenu adibidez egitura, bai, badaude bi ipuin dialogatu, bata antzerki testu forman emandakoa eta bestea WhatsApp elkarrizketa forman, badago kronologikoki atzekoz aurrera kontatutako ipuin bat 2025ean hasten dena, hau da idatzi nuenean etorkizun hurbilean, eta 1975 arte egiten duena, hori adibidez Lorri Murri hartutako modua edo da, berak badauzka horrelako alderantzizko kronologia batzuk, eta gero beste batzuk kontamolde tradizionalagoa daukatenak. Lengoaia literario hartzen baldugu irizpidetzat, esango nuke badaudela ipuin batzuk hizkuntza askoz ere saturatuagoarekin idatzita daudenak, adibidez bigarrena ukitzen gaituen ura edo literatura lezioak edo uso pasea, eta badaude beste batzuk iaia lengoaia gardenarekin edo idazten saiatu naizenak, ez? Horre, beti eredutzat jartzen da Carver, batetik ez du ezer kontatzen, erakutsi egiten du, eta bestetik asko gustatzen zaizkit bere eran irakurlea iaia atzpuntarekin bakarrik ukitzen duten idazle horiek, ez? Ez dago esaldi bakar bat ere atentzioa ematen duena, ez dago esaldi bakar bat ere esaten dizuna, begiratu niri, baina amaitzen duzu ipuina eta esate duzu ez ze kontatu dit. Aldiz, badaude beste ipui batzuk, saturatuagoak diren horietan, hizkuntzak berak kolore handiagoa du, askotan zipristenduta dago, adibidez, eukitzen gaituen uran euskainolarekin, edo uso pasean gipuzkera jakin batekin, edo sehaska kantan bizkaierarekin. Orduan, horri ipui horiek, lengoaiatik bertatik daukate beste indar bat, eta agian esateko moduak harrapatzen du, zakit horren adibide ertzekoagoa da Miren Amurizaren Playback, ez? Momentu batean, ahotsak berak iaia eramaten zaitu eta esaten diozu, ez? Berdin zaize kontatzen duzun, zenik entzuten jarraitu nahi dut, ez? Eta horrelako beste hainbat adibide daude. Orduan, ipuiaren arabera, kontatu nahi nuenaren temperaturaren arabera, ahalegindu naiz behar zuen hizkuntza eta kontamoldea topatzen. Oxu, eta oraindik ere jende batek pentsatuko du idazle baten lana dela idatzi eta datorrela eta erresa dela, baina hemen atzean ikerketa handia dago, Bai, idaztea, ondo idaztea, eta ez dut esaten nik ondo idazten dudanik, idazte utalik eta ondoen, baina ondo idaztea iruditzen zait oso lan zaila. Kontuan hartu behar direlako gauza asko, kontuan hartu behar duzu trama, kontuan hartu behar duzu pertsonaia bakoitzaren karakterra, haren hitz egiteko modua, espazioak ezin du inertea izan, zerbait esan behar du, adjetibazioa bera ere egon behar da tonuaren zerbitzura, edo historio itxastar batean baldin bazaude, adibidez gizakiaren adin guztiak eta umeen ahotsa deskribatu behar baldin baduzu, jarriko duzu kalatxori ahotsa zeukatela, edo ume bat mugitua baldin bada, barbarina baino mugituagoa, ez duzu jarriko erbia baino mugituagoa dela, ez? Itxasoan baldin bazaude, orduan hori magia puska ez dadin lan handia egin behar da, eta nire kasuan lan handia egiten dut aurre idazketan esango genuke, ez? Agian zenbaitek pentsa dezake idaztea dela eseri eta idatzi. Eta nire kasuan lan handia egiten dut oharrak hartuz, batzuetan memoria ariketak egiten ditut, apuntatzen ditut burura etortzen zaizkidan ideiak, adjetiboak irakurtzen dudanean beti lapitzarekin irakurtzen dut, orduan gustatu baldin bazait zerbait, esatut, hau euskaraz nola esango genuke, edo agian horrela adjetibatu dezaket ipuinontako zerbait, eta, da, etengabeko lan bat, eta niretzat oso garrantzitsua da musika. Nik idazten dudanean, idazten dut parrafo bat, eta ez naiz bigarrenera pasatzen lehengoa finkatu aurretik. Hirugarrena idazteko lehengo bi musikari jarraitzen diet, eta hirugarrenera pasatzen naiz, ez? Eta iaia ipuia amaierara heltzen denean bakarrik itzaltzen da. Eta horretarako garrantzitsua da musikaren gainean, erritmo horren gainean idaztea, eta horretarako bilatu egin behar duzu erritmo hori.